Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, asteari hasiera emango digu, gaur astelena da, urriak 7, eta gaurko egunerako bi elkarrizketa dauzkagu programatuta. Alde batetik etorriko da Camino Etxague, Gana Atletismo elkartetik, eta jarraian izango dugu Jaime Agirre, Nafarroako Erremonte Fundazioko zuzendaria da, eta pasaden asteburuan Elizondon ospatutako erremonte finaleri buruz egitera dator. Baina momentuz, beti bezala hasiko gara gaurko eguneko edukiekin. Goazen orain gaurko eguneko efemerideak ezagutzera. 1849 urteko urriaren 7, Edgar Allan Poe, poeta, idazle eta literatur kritikari estatubatuarra, misteriozko eta beldurrezko narrazioetan maisu hil egin zen. Urte batzuk geroago, 1885 Niels Bohr, daniar fisikaria, 1922 fisikako Nobel saria irabaziko zuena jaio egin zen. Goazen orain aste honetako agenda errepasatzera. Ostegunean, urriaren 10ean zentralen Vanessa Collierren kontzertua egongo da Iruña in Blues barruan. Arratsaldeko 8:30 hasiko da eta sarrerek aurretik 12 euro balio dute eta 15 balioko dute bertan. Bestalde, ostegunean hasita eta igandera arte, Navarra Motor Show bigarren outleta egongo da Navarra Arenan. Goizeko 10:00 arratsaldeko 9:00 eta sarrera librea izango da. Bukatzeko eta igandean ere, Zubiri Iruña maratoi erdia ospatuko da. Goizeko 11:00 hasiko da eta apuntatzeko 28 euro ordaindu beharko dira. Goazen orain, gaurko egunean, komunikabide nagusiek beren portaletan zer kontatzen duten aztertzera. Diario de Navarraren azalarekin hasiko gara, Brexit gogor baten beldurra dela eta Erresuma Baturako nafar esportazioak bizkortu direla azaltzen du egunkariak bere titular nagusian. Argazki nagusian berriz, autoistripu baten irudia gari da 43 ordutan 4 hildako egon direla nabarmendu du komunikabideak autoistripuak direla eta. Berago, Altuna eta Zabaleteren garaipenaren berri ematen du egunkariak ere. Eskuinaldeko albisteekin jarraituz, Kosta Sozialistak Portugalen gehiago absolututik gertu egin dela aipatzen du komunikabideak ere. Patinetean mugitzeko gakoak azaltzen ditu ere berago. Eta azkenik, Pablo Casadok PSOErekin ituntzeko atea ireki duela azpimarratzen du egunkariak. Diario de Noticiasen azalarekin jarraituko dugu, Nafar fiskaltzak zigorrik gabeko kasuei buruz alertatu duela azpimarratzen du egunkariak. Tramiteak 6 hilabeteetan ez egin ondoren artxibatzen baitira. Alboko albistean berriz, moteltasun marko batean gehiengo gastuak aurrekontu estabilitatea probatu duela azaltzen du komunikabideak. Argazki nagusian Jose Luis Herrera, Virginia Goñi eta Juan Larreta ageri dira. Herritar bikaintasun sarietan hautagaiak dira 3. Alboko albistetan, MacLeod eta Julian Orrega Zubiri lehiaketan inposatu zirela nabarmentzen du medioak. Bestalde, Altunak eta Zabaletak Navarrarena Masters kodere irabazi dutela azpimarratzen du ere. Jarraian, Osasunak 29 partidu daramatza etxean galdu gabe. Bestetik, Anfasen aldeko 900 korrikalariek elkartearen alde korrik egin zutela azaltzen du ere. Eta azkenik, Añezkaren hildako bat egon zen, auto batek gazte bat jo ondoren. Gara egunkariaren portada aztertuko dugu oraingoan,
Portugalek sozialdemokrata bidea beste 4 urtera arte berretsi duela azpimarratzen du egunkariak bere titular nagusian. Espainiar gorpuen kontrol antiterroristak itzuli egin direla azalarazi du ere Garak bere portada nagusian. Argazki nagusian berriz, Zarautzen ospetutako kilometroak jaialdiaren irudia ageri da. Alboko albistetan, Erresuma Batuko egoeraren inguruko analisiaren aurrerapena aurkezten du egunkariak. Eta azkenik, Friedman eta Digel ikertzaileen hitzak ekarri dituzte portadara, Donostian ospetutako Passion for Knowledge edizioa dela eta. Gaur, astelena denez ez dago berria egunkaririk, beraz, Euskal Herri Irratiko webgunearen azalarekin amaituko dugu. Sare sozialetan eguerdi honetan UGT-ren egoitzaren aitzinean protesta egiten aritu direla nabarmendu du komunikabideak bere titular nagusian. Asteburu beltza izan dela azpimarratu du ere, autoistripuetan 4 hildako egon baitira. Eta azkenik delitugilearen eta biktimaren inguruko mitoak liburuaren aurkezpenari buruz dabil irratiak bere azal nagusian. Has gaitezen Barañaingo albisteekin. Barañaingo udal ludotekak ikasturte berriari ekingo dio ostiral honetan. Ateak irekiko ditu ezagutu nahi duen ororentzat. Arratsaldeko 5:00 7:00 monitoreekin hitz egin eta kurtso honetarako eskaintzen duten zerbitzua ikusteko aukera izango da. Ludoteka udal zerbitzua datorren astelenean, hilaren 14ean hasi eta 2020ko ekainera arte egongo da zabalik. Barañainen erroldatutako 6 urtetatik 13 urtetako adingabetuei edo 5 urte dituzten eta lehen hezkuntzako lehenengo mailan daudenei zuzenduta dago. Eskolarako laguntza, jostailuen mailegua, antolatutako jokuak eta 3 hileko animazio jarduerak izango dira bere zerbitzuak, eta euskaraz, gazteleraz eta elebidunez eskainiko da. Bestalde, udal telezentroak teknologia berriak herriari hurbiltzeko tailer eta ikastaro berriak antolatu ditu. Ikasturteko lehen 3 hilean ekintza sorta anitza eskaintzen ditu, oinarrizko argazkilaritza eta Instagram aplikazioa erabiltzeko adibidez. Euskaraz eskaintzen ditu hainbat ere, eta oraindik izen emateko epea zabalik dago. Barañaingo Gizarte Eskolak bere partetik kurtso berria hasi du eutanasia, dependentzia eta bakardadea bezalako gaiekin. Hitzaldiak antolatu ditu urria, azaroa eta abenduan, aipatutako gaiak lantzeko. Horretaz gain, aipagarria da herriko Arkadia dantza taldeak Got Talent telebista saioko epaimahaia konbentzitu duela bere energia eta talentuarekin, eta horri esker momentuz saioan jarraituko dute. Beste alor batean, Euskal Herria Bilduk arratsaldeko pediatra egotea eskatzen dio osasun bideari. Arratsaldeko zerbitzuaren berrezarpena eskatu du osasun etxeetako profesionalen lan karga handitu gabe orain arte izan duen kalitatea mantenduz eta arretarako erreferentziazko pediatra izateko eskubidea bermatuz. Gainera, Barañainek ateak ireki dizkio animalien zirko eta zezenketei. Pasaden legegintzaldian, 2016ko martxoan, hain zuzen, aldaketako gobernuak animaliadun zirkorik gabeko herria izateko mozioa onartu zuen. Modu berean, zezenketen inguruko galdeketa egiteko erabakia hartu zuten gehiengo osoz. Apirilean, galdeketa egin eta bozkatzaileen 73%ak ezezkoa eman zion zezenketei. Baina orain, Navarra Sumak berriz ere ateak ireki dizkie animaliadun zirko eta festetako bigantxei. Antxoainera pasako gara orain. Euskararen erabilera sustatzeko, programa ezberdinetan parte hartu ahal izateko izan emateak zabalik daude. Euskaraz hitz egin nahi dutenei mintzatzeko aukerak ematen dizkien mintzakide programa edota asmo berarekin gurasoak eta 0 eta 5 urte bitarteko haurrak elkartzen dituen parkelagun programa adibidez. Hitz egin ahal izateko gutxieneko maila duen edonork eman dezake izena doan. Horretaz gain, drogen kontsumoari buruzko prebentzio kanpainarako egin zen kartelgintza tailerreko lanak erakusgai daude urriaren 16 arte idakiko sarreran. Egileak Antxoaingo 11 eta 15 urte bitarteko gazteak dira. Bestalde, asteburuari begira urriaren 12an larunbatean Antxoainen kantuzen irtera egongo da Lapurbide plazatik aterata goizeko 12etan. Hurrengo egunean, urriaren 13an, umorea eta ahotsak uztartzen dituen epa txiki ikuskizuna egongo da Antxoaingo antzokian arratsaldeko 6etan. Demode kuarteten erakustaldirako sarrerek 3,80 euro balio dute. Arangureneko albisteekin jarraituko dugu.
Ostegun honetan, urriaren 10ean, arratsaldeko 7:30, Ezkoritzeko Urmaela Zolina Iruñerriko bi aniztasunaren babes hitzaldia eskainiko du Aritz Sarasak Mutiloako kulturetxean. Bestalde, asteazken honetan, Xabi Flamarike ipuinkontalaria egongo da kulturetxeko auditorioan arratsaldeko 6etan, Flobin jolas eta ipuin saioarekin. Bukatzeko, igandean, helduentzako 2 familias antzerkia izanen da 3 eurotan. Lana, familia harreraz eta maitatzeko arduraz mintzo den antzezlana. Amaitu dezagun Iruñako albisteekin. Ikaskuntza zerbitzuko proiektuen lehiaketarako deia eginda ikastetxe publiko eta itunduei zuzenduta, eta proposamenak azaroaren 20 arte aurkez daitezke. Bestalde, Leitzako Jeiki Abesbatzak hasi zuen larunbatean Abesbatzak sarean kontzertu zikloa, Mendillorriko Zibiboxean. Zikloa Nafarroako Abesbatzen elkartearekin batera antolatu da, eta 8 emanaldi izanen dira urtarrila bitarte hiriko 5 zibiboxetan. Gaur, zinemako heroiak, heroinas del cine, zineforuma hasiko da Isabel Coixeten La Libreria filmaren proiekzioarekin. Ziklo hau zinemak erreferenteak eta iruditeriak sortzeko duen gaitasunean oinarritzen da. Gugaraino, iristen diren film gehienek desberdintasunean oinarritutako genero, estereotipo eta rolak indartzen dituztela kontuan hartuz, zikloan filmen bidez, zinema beste ikuspuntu batetik ikustea da helburu nagusia. Hau da, bestelako erreferente batzuen behaketa eta haien gaineko elkarrizketa ahalbidetzea, emakumezkoen film unibertsoaren aberasgarritasuna azpimarratuz. Horretaz gain, Gaztediaren etxeak osasun sexualari buruzko tailerra eskaintzen du doainik 14 eta 20 urte bitarteko neskei zuzendua. Nesken artean, mimatu, maitatu eta ezagutu zaitez du izenburua, eta 5etan hasiko da 7 arte. Arratsalde honetan ere, hasiko da Iruñean emakume zientifiko eta teknologikoak ezagutarazteko antolatu diren jardunaldiak. Gaurtik hasita eta ostiralera arte, emakume, zientzia eta teknologiaren astea ospatuko da, eta haien lana agerian jartzeaz gain, genero perspektiba batetik emakumeek zientzian duten partaidetza aztertzea da asmoa. Bukatzeko, Antoniutiko skateparkea zaharberritzeko proiektuaren aurkezpena eginda goizean udaletxean. Eguneko lehen ordutan zeruan lainotxo egongo da. Goiza aurrera joan ala ostarteak zabalduko dira eta arratsaldean laino gutxikin geratuko da. Ipar haizea ibiliko da arratsaldean bizi. Temperaturan aldaketarik ez edo gutxi igoko da. Bihar eguraldi eguzkitsuan goi laino batzuk agertu arren. Goizean goiz hego-mendebaldeko haizea nagusi, eguerdian haizea iparraldetik finkatu eta indartu egingo da. Arratsaldean behe lainoak ugarituz joango dira eta gauean euritara joko du. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira, maximoak nabarmen igoko dira. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta ure zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Magazinaren bigarren partera iritsi gara eta gure gaurko gonbidatuei paso emango diogu, lehen esan bezala, Kamino Etxago etorriko da Gana Atletismo elkartetik eta Jaime Agirre Nafarroako Erremonte Fundaziotik.
Kaixo guztioi, gure lehenengo gonbidatua Camino Etxague da, Gana Atletismo elkartetik dator eta pixkat elkarte honi buruz hitz egitera dator eta balantze pixka bat egitera ere. Kaixo, Camino, zer moduz? Bai, ongi, kaixo, zer bai ere. Ja, pixkat ere gogokin elkarrizketa egiteko? Bai, batez ere orain dela 2 urte, uste dut garai honetan ere, taldeko 3 atleta egon ginelako hemen, eta 2 urte pasata berriz ere hemen gaude, pixka bat taldeari buruz hitz egiteko. Hasiera baten, igual jendeak ere ezagutzeko pixka bat, konta iguzu, zertan datza atletismo elkartea, nortzuk zarete, konta iguzu? Gu Gana, atletismo taldea gara. Gana taldea hemen Iruñan, Nafarroan, orain dela 6 urte sortu zen, beraz, nahiko talde berria bada. Eta, esan behar da, urte hauetan, atleten partaidetza hirukoiztu edo laukoiztu dela. Hasi zenean, 50 atleta inguru parte hartzen zuten, osatzen zuten taldea, eta gaur egun 200 baino gehiago atleta gaude. Adin guztietakoak. Hasi zarete beraz. Bai, handitu gara nahikotxo. Bai, ongi, oso pozik gaude. Eta nola sortu zen proiektu honen iniziatiba? Taldeak sortu zuten atleta ohi batzuk, adineko eta izen ospetsuko atleta batzuk, entrenatzaile batzuk, eta gogoa zuten, taldea berri bat sortzeko, eta hala hasi zen, hori batez ere entrenatzaile eta atleta batzuen eskutik. Eta zuen helburu nagusia talde bezala suposatzen dut dela kirola sustatzea, baina adin guztietan tartean aritzen zarete edo? Bai, noski, atletismo taldea den enean, txapelketetan parte hartzea noski, atletismo kirola edatzea noski, eta edatzea adin guztietako pertsonei. Klubak badu atletismo eskola, txikiek parte hartzen dute, hasten dira 7-8 urte izan da, eta gero kategoria guztietako atletak badaude, veterano izan arte, 7 urtetik 72 urte arteko atletak bagaude, bai. Margen zabala daukazute orduan. Bai, nik uste dut, Gana atletismo taldeko ezaugarririk ez dakit nagusiena, baina ezaugarri oso importantea horixe bada. Txikiak badaude, beste taldeetan bezala, eta horretaz aparte, txiki askoren gurasoak ere hor gaudela entrenatzen. Ordan bada modu bat, inkluso konziliazioa bermatzeko edo sustatzeko, txikiak entrenatzen ari diren bitartean, seme-alabak entrenatzen ari diren bitartean, gurasoek ere aukera dute hor bertan atletismo egiteko gustokoa baduzu noski, eta atleta sentitzen bazara noski. Eta horregatik hori txikiak, ertainak, veteranoak eta oso veteranoak bagaude. Eta nik uste dut hori dela ezaugarririk oso esanguratsua. Azkenean familia handi bat osatzen duzute elkarrekin. Bai, egia da, naiz eta 200, esan dudan bezala 200 baino gehiago atletak izan, nik esango nuke kutsua oso etxekoa dela, oso familiarra nolabait esateko. Elkar ezagutzen dugu, txikiak norbera bere etxetik badator eta txikiak ez ditugu hainbeste ezagutzen, baina adin batetik gora ezaguna gara. Eta giroa oso atsegina bada. Bai, ez dago kanpotar, ez dakit, fitxaje nolabait esateko, kanpoko fitxajeak ez denok hemengoa gara. Eta non entrenatzen duzute normalean? Leku finko da daukazute edo erabiltzen duzute beste motatako instalazioak? Normalki Larrabiden. Larrabide bada Iruñeko atletismo polikiroldegia eta han elkartzen gara. Egia da, han entrenatzen dugu Nafarroako edo Iruñeko talde gehienak edo denak, orduan jende pila. Baina, ordu tegi ezberdinetan, saiatzen gara sailkatzen entrenamenduak eta Larrabiden entrenatzen dugu, bai. Eta pertsonaren bat intentzia baldin badauka izena emateko zuen kirol taldean, zer egin beharko luke? Larrabidera hurbildu,
eta entrenatzaileen batetaz galdetu. Txikia bada, eskolako arduraduna Luisma da, orduan, adin txikiko atleta edo, mutil edo neska bada, Luismaz galdetzen aldu, edo bestela Iban, Gordo, edo zein entrenatzaile, edo Feliz, adin gehiago baldin badu, Feliz ere bada taldeko entrenatzailea. Orduan, larrabidera hurbildu, eta gogoa duela atletismon hasteko edo probatzeko, eta ganan hor gaudela, atenditzeko. Esan duzun bezala, ja baramatzute pare bat urte lanean Nafarroan, zer motatako balantzea egingo zenukete azken urte hauei buruzkoa? Nahiko ongi. 6 urte daramatzagu talde bezala, urte hauetan esan bezala, gero eta atleta gehiago bagaude, eta esan, talde bezala, nahiko finko gaudela adierazteko edo ikusteko, pasa den urtean nazio mailako kluben arteko bigarren mailako txapelketan parte hartu genuen, eta hori da, esaten den bezala, bigarren mailako kluben arteko ligan, Durangon izan zen, primeran, zoragarri, lehenengo aldia, denok oso pozik, oso giro ona, eta hori lorpen handia da. Hori batetik, bestetik ere veterano kategorian emakume taldeak parte hartu zuen estatu mailako gorengo txapelketan ere, 5. gelditu ginen, hori oso lorpen ona bada. Eta baita, esan behar da, pasaden urtean Gana taldeari Nafarroako atletismo klub hoberenaren ospakizuna edo... Saria? Bai, saria eman zioten, bai. Zarionak. Bai, horregatik, azken urte hauetan, oso emaitza onak lortzen ari dira. Eta batez ere, hori, nik esango nuke beti ere giro onean. Azkenean, lehiaketetara juteko prestakuntza egiten duzute ikotasunean, edo lehiaketetara aurkezten zarete pixkatere zuen markak ikusteko edo erronka bezala? Ez, entrenamendua bada eta prestakuntza bada. Orain iraialdean garaia hasten da, eta suposatzen da forman edo markariko berena udaberri aldean, maiatzaldean hasten direla ateratzen, eta parte hartzeko prestakuntza behar da. Gainera, parte hartzea nolabait ez da, hainbat txapelketetan, ez da borondadezko parte hartzea, baizik eta parte hartzeko eskatzen dizuten marka edo puntuazioa lortu behar izan duzu. Horrek suposatzen du aldez aurretik hori lortzeko prestakuntza behar dela. Eta gero, txapelketetan, marka hoberena ateratzen bada, are beto. Orain pixkat ere kurtsoa martxan dagoela, zer motatako eskaintza daukazute kirol taldean? Eskaintza bada betikoa, norberak izena ematen du, hor gaudenok parte hartzen dugu, eta hasten gara gure prestakuntzan norbera bere espezialidadean. Atletismo batzuk agian, atletismo hitza esaten duzunean burura etortzen zaie, korrika egitea dela, ez? Batzutan esaten zu, entrenatzera, eta zer, atletismo, ni edo nork esaten badu, eta jendeak pentsatzen du korrika egitea dela. Atletismo kirola asko zabalagoa da, espezialidade asko daude, saltoak, jaurtiketak, laizterketak, eta orain norbera hasten da entrenatzen bere espezialidadearen arabera. Gero, esan bezala, ahalik eta emaitzarik hoberena lortu ahal izateko bere espezialidadean, bere frogan. Orokorrean ez eta urte gutxi dela mazuen klub bat izan, Nafarroan finkatuta dagoen klub bat dela esango zenuke? Nik uste dut Gana taldea ezaguna dela, atletismo munduan ezaguna dela, lehen esan bezala pasaden urtean klub hoberena izendatu zuten eta saria lortu zuen Gana taldeak. Eta nik uste dut
ez da beste klubak bezain beste handia edo ez du hainbeste jendea, baina lehen esan bezala, nik uste dut, etxekoa garela, iruñatarrak, nafartarrak gara, ez dugu kanpoko jendea, baina horrela izateko, bai, nik esango nukeia Nafarroa mailan eta Iruña mailan, ezaguna garela, gure tokia egiten ari garela. Eta kluba hazteko proiektu hori daukazute edo zabaltzeko, igual instalazio propioak lortu edo hasi korrikalarietan edo? Bai, egia da, lehen esan bezala, hainbat txapelketetan parte hartzeko gutxiengo eskakizuna lortu bagenuen ere, gehiago lortzea helburua izanen zen. Hau da, veteranoen kategorian emakumezkoak klasifikatu baginen, gizonezkoak ere parte hartzea. Baina horretarako behar da dirua, egia da, kanpora joan nahi baduzu parte hartzera, horrek badu koste ekonomikoa. Orduan, patrozinadoreak edo sponsor beharko genituzke, horrekin ere, jende gehiago parte hartzen aldu, gauza gehiago egiten alduzu, eta monitoreak ere, kluba zabaltzen ari den neurrian edo heinean, monitoreak ere, entrenatzaileak ere behar dira. Entrenatzaileak formatzeko ere dirua behar da. Orduan, dena da kate bat. Gaur egun ikuste dut, gure lehen esan bezala tokia badugula, zabaltzen ari den eta ospea hartzen ari den kluba dela, gana, baina oraingoz bidean gaude. Eta bide hori egiteko behar da jendea, behar da atletak, behar dira entrenatzaileak eta behar da oinarri ekonomikoa. Eta horretarako, beti ari gara, hori, sponsorrak edo patrozinatuko diguten, patrozinioa emango diguten norbaiten bila. Non ikusten dituz egongo direla klubaren erronka nagusiak hemendik urte batzutara? Erronka nagusiak nik uste dut izango direla jarraitzea gauden moduan, eta hau da, nola lehen esan dudan bigarren mailako kluben arteko txapelketan parte hartu genuela, hor jarraitzea, egunen batean posible balitz ez bigarren mailako txapelketan, baizik eta lehenengo mailako txapelketan, eta orain pixka bat urrun badago ere posiblea da. Gure atletek gero eta marka hobeak lortzen dute, gero eta hala da, entrenatzen ari zaren heinean, zure emaitzak, zure markak hori da, gero eta hobeak dira, eta norberak ere individualki batzuk joan dira Espainiako txapelketetara, hori oso ongi dagoela. Mila esker Kamino gaur etortzeagatik, espero dugu dena ondo joatea kurtsonetan eta lehiaketetan zortiriko berena edukitzea, ea posible duzuten marka oso onak lortzea, eta beste nometetan etorri nahi baduzu pixkat ere... Niri gustatuko litzaidake hurrengo urtean garai honetan, nola orain dela 2 urte egon ginen, orain gaude, hurrengo urtean hemen egon ahal izatea gure lorpenak kontatzeko gustatuko litzaidake, seguro lorpen handiak izango ditugula. Espero dugu hola izatea, mila esker. Venga, zeuei. Esan bezala, Jaime Agirre dugu gaur gurekin, Nafarroako Erremonte Fundazioko zuzendaria. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi, oso pozik gurekin izateagatik. Gu ere. Asteburu hau izan da potentea zuentzat edo? Bai, izan da txapelketako finala, eta finalak beti nahiko potente dire telebistarekin, eta oso konten. Oso ongi ateri zen, jende asko torri zen frontoiera, eta gu konten eta zalek ere bai nahiko konten ateri ziren frontoiatik. Elizondon egin zenuten, ez? Bai,
bai, Elizondon, aurten finala egin genuen Elizondon. Azkeneko 7 urteetan beti antolatzen genuen Zubirin, aurten aldatu dugu pixko bat, Baztan aldera eramateko finalera, eta oso ongi ateri da, así que datorren urterako ikusiko dugu aber nun egiten dugu finala. Eta jende asko hurbildu zen ikustera? Bai, jende asko. Alderdi batetik genuken bai promozioko finala eta bai lehenengo mailako finalean lau remotista Donestebekoak, eta orduan Maldarrekatik jende asko hurbildu zen, eta gero Baztango herritiken ere bai nahiko jende etorri zen bai. Eta azkenean nork irabazi zuen? Azkenean promozioko mailan irabazi zuten, begiratu behar du papera, porque ya Aldabe eta Saldias, Aldabe Lekunberrikoa eta Saldias Oizkoa, Donestebeko herri batetik, ondoan dagona, eta lehenengo mailan Uterga Esteberi bigarrena eta Etxeberria hirugarrena irabazi zuten. Eta pozik ez, suposatzen dut? Bai, beraiek oso konten, eta bai promozioko mailan eta baita ere lehenengo mailan Donestebeko erremontista batekin. Eta nik uste dut beraiek oso konten, hango jendea ere bai, eta zale guztiak ere bai, zeren bi partida politak ateri ziren, nahiko borrokatuak, eta nik uste dut dena nahiko ongi ateri zen. Eta horretaz gain, partiduak, sarrera ez, kobratzen zenuten, baina... Kobratu, sarrera bezala ez ziren, baizik guk egiten dugu torneo osoa Adanoren alde. Orduan, kobratzen dugu sarrera doaintza bat. 5 euro bakarrik, 18 urtetik goti ordaintzen zuten 5 euro, eta dirua lortu genuen dena izango da Adanorerako. Eta erremontearen afizioa badago Nafarroan? Bai, hombre, espadago afiziorik hemen, eta gehienez gainere hor Maldarrekan eta Baztanen, ez? Orain momentu honetan baditugu beste 2 eskola, bai Agoitzan eta baita ere Lekunberrin, eta nik uste dut gero eta gehiago ikusten dugu bai herrietan eta baita ere mutikoak interes gehiago erremonterako, ez? Eta, guk oso konten gaude. Eta gainera aurten, pentsatuko genuen ere bai finala Elizondora eramatea, zeren, han badago beste modalitate bat laxoa, eta laxoatik ateri dire erremontista mordoska bat, ez? Orduan, pentsatzen genuen ara eramatea ber nola responditzen zuten jendea, eta oso ongi, jende asko joan zen frontoiera, eta deno konten. Eta uste duzu modalitate hau ezaguna dela? Gero eta gehiago, guk ari garaia atetzen ere bai hemendiken, guk antolatzen dugu, gure ekitaldia antolatzen dugu bai hemen Nafarroan eta baita ere Gipuzkoan. Joan dela 3 urte, hasi ginen ere bai zirkuito internazional bat antolatzen, eta zirkuito horrekin ateratzen gara estatuko hiri oso importante, bai Madrilera, Barcelonara, Zaragozara, gero Euskal Herriara, toki guztietara, joan gara Donostira, Gasteizera, Bilbora, eta aurten ere sartu ditugu 2 ekitaldi iparralden, Hendaia eta Baiona. Eta erantzun ona, positiboa? Bai, oso ona. Bai, iparralde normalmente pilotako ekitaldi bat antolatzen baduzu jende asko etortzen da. Eta Madrid edo Barcelona, adibidez? Madrid eta Barcelona eta holako hiri handietan beti badago hemengo jendia joana aspalditik ara bizitzera, eta jende hura ez daukate posibilitate asko pilota hola zuzenean ikusteko, ez? Orduan antolatzen baduzu zerbait holako hirietan etortzen da jende asko ere bai. Bai. Eta jolasten den jendea, esan duzu Nafarroan zenbat eskola daude, erremonte eskola? Momentu honetan baditugu 4 eskola, Donesteben bat, Lekunberrin beste bat, Agoitzan beste bat, eta hemen Atarrabia eta Burlatan beste bat. Eta jende asko? Mutikoak gero eta gehiago, hala ere momentu honetan oso zaila da, zeren, badakizu, futbol, basket, olako kiroletan, hori eramaten dute jende asko, eta pilotan, eskupilotan, nik uste dut nahiko mutikoak ibiltzen dire ikasten eta hola, eta remonte, gero eta gehiago, guk hasi ginen proiektu honekin, eskolekin joan dela 10 urte horrela, eta bai,
momentu honetan badire 12 remontista profesionala gure eskolatik aterita, así que, bueno, nahiko ongi. Eta geroz eta gehiago animatzen dira aurrak? Bai, hori saiatzen gara, ez, baina, bueno, bai, nik uste dut urtetik urtero gero eta gehiago, bai. Eta nola uste duzu bultzatu daitekela hau gehiago? Bueno, nire ustez beharko genuen laguntza pixko gehiago pilotako klubaren aldetiken, ez? Klubak beti bulkatzen dute esku pilota eta behar dugu laguntza pixko bat horrein gain, ez? Erremontea ere bai pixko bulkatzeko, ez? Eta, bueno, nik uste dut hemendik aurrera ikusten dute erremontea oso ezaguna izan behar da, edo gehiago, behinpin, eta hori lagunduko digu pixko bat laguntza hori izateko. Eta ze desberdintasun badu erremontearen modalitateak? Edo zerk egiten du berezi? Ze desberdintasun, bueno, ez dakit desberdina, oso desberdina da esku pilota konparatuz edo palaz konparatu, bino ikuste dut, adibidez, oso azkarra da. Oso espektakularra, peloteo asko ikusten da, azken finean oso polita ikusteko. Porque normalmente oso polita da jolastiko, bino guk saiatu beharko dugu jendea etortzen diren frontoiera ongi pasatzea eta hola, ateri goguarekin bueltatzeko berri zen, ez? Orduan, nik uste dut erremontea oso espektakularra da, oso polita ikusteko, oso azkarra, eta nik uste dut jendea tortzen diren aldi batez frontoiera beti errepikatzen dute. Eta, bueno... Eta jokoa ulertzea errexea dela? Bai, oso errexea da. Jokoa ulertzea da eskupilota bezala, badaukazu falta, pasa, eta ez asko gehiago. Gero, gainere, hemen, adibidez, zesta punta, igual zailago dela, zeren hartzen duzu pilota, gero, maten duzu paso pare bat, edo botatzen duzu pilota. Orduan, han, segun zenbat paso maten duzu horrela, igual falta izanen da, bino, erremontean jotzen duzu pilota. Itzen duzu jo eta erremontatu, dena batera. Osea, tekniko aldetiken, igual pixko komplikatukoa da, bino gero zaleek ezagutzeko eta jakiteko nola den oso erraza da. Eta norbaitek hasi nahiko balu horrela probatzen? Zer, beharko luke erosi... Edozein eskoletan, eta edozein adinarekin ere. Hemen badaukagu horreldi bat, han agertzen da gure telefona, gure kontaktuak, eta edozein nahi baduz probatu, deitzen digu, eta esaten digu, bueno, pues, zure ondoan badago eskola bat hor edo hor, eta listo. Gure proiektuan badaukagu babesle batzuk eta bere laguntzarekin normalmente eskolak doainik dire. Mutikoak ez dute ordaindu behar jauzere sartzeko, ez? Eta, bueno, hori ere laguntzen digu gero eta gehiago mutikoak izateko. Eta gustatuko litzaizueke eskola gehiago? Hombre, klaro, baiez, hori da gure helburua, ez, eta hortan gaude. Bino horregatik erraten dizut, behar dugu pilota klubaren laguntza pixko bat, klub horretan erremonteko sekzio bat sortzeko, eta, karo, baldin bagenuen adibidez beste 3 edo 4 kluba gurekin, oso erraza izango zen hori beste 3 edo 4 eskola martxan jarri. Hau, jokalariak badaude hemen, eta, Nafarroan esan nahi dut, eta Gipuzkoan. Bai, momentu enten bai. Bakarrik. Bakarrik. Eta horrela izan da beti edo? Beti izan da horrela, eta guk gure proiektuarekin hasi gara antolatzen pixko bat erremontea afizionatuko mailan. Lehenago ez zen bat ere afizionatuko mailan. Bakarrik erremontea bakarrik zagon profesional bezala, ez? Orduan, beti izan da horrela. Lehengo enpresa bazaukan eskola, ez ziren eskola, bai Galarreta eta bai Euskaloko frontoian izaten zuten bi remontistak mutiko batzuekin saiatzeko eta hortik zuzen atetzen ziren profesionaleko mailara. Eta guk saiatzen ari gara hartzeko mutikoak gaztegoak ikasteko
Gero ari gara ere bai bulkatzen pixko bat afizionatuko mailan konpetizio pixko bat jolasteko ere bai beraien artin, bai Gipuzkoako eta bai Nafarrokok, eta gero honenak edo maila ona harrapatzen duten atertzen direia profesional mailara. Denaden mundu txikia da, ez? Bai, hala ere nahiko txikia da, guk hori nahi dugu zabaldo pixko bat mundu hori. Eta ez dizue beldurrik ematen igual ezakit etorkizunari begira hain gutxi izan da, ez? Ez baduzu babesik lortzen? Ez, aldrebez da, porque lehenago hasi ginenean ez zein jauz ere afizionatuko mailan, eta momentu honetan baditugu 4 eskola, eta mutiko gero eta gehiago etortzen dire gure eskolatara, lo gasa que, hau ez da izanen futbol bezala, basket bezala kriston jende gure eskoletan saiatzen, ez? Bino, pixkanaka lortzen badugu mutiko gehiago etortzea, joanen gara pixka da ditzinera. Eta badago neskarik, jolasten duen neskarik? Ez, orain arte ez. Hori nahiko zaila izaten da, zeren, zesta hori igual haundia edo pisu gehiena izanen du beraientzat, baina saiatu barko dugu zeo zer antolatu neskari bai sartzeko gure proiektuan, eta hortan gaude. Lortzen badugu zesta pixko txikigua egin, orduan segurazki zeo zer egin dugu neskarekin. Eta orain, etorkizunera begira, ze proiektu edo, ze txapelketa dituzue? Aurten iaia bukatu dugu txapelketak. Seguru aski Gabonetako torneo bat antolatuko dugu, banakakoa, beti bezala. Eta, momentu honetan hemendik 15 segundara horrela hasiko gara berriz zen eskolarekin. Eskolekin, donestekoa, dena bezala hasten dire urriaren erdian hola. Eta txapelketa gutxi, hori Gabonetakoa eta akabo. Beraz, horien saiatu jendea eskoletara erakartzen, ez? Bai, holako txapelketekin ere bai, azkeneko final horretan adibidez eman zuten telebista eta jende asko kusten du telebistan hori, eta hori beti laguntzen digu pixko bat, igual, motiko bat nik aurten oraindik ez dakit zein behar dut, eta kusten badute telebistan holako finala on bat oso politak, igualan ematzen dire sartzeko gure eskoletara. Ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, edo... Ez, eskertu zue gonbidapenengatik, una tortzea erremontearen gain hitz egiteko pixo bat, eta gonbidatu jende guztiari gure txapelketera etortzea, ikusteko zer den erremontea, eta bai mutikoei ere bai, ikusteko zer den remontea, ez badaukate momentu honetan zerbait berezia beraientzat kilola pixko bat egiteko, etortzeko gure eskola batera ikusteko zer den, eta gustatzen bazaie, han egongo zate denbora nahi dutena. Primeran, mila esker, zuri etortzeagatik, zuei, eta ezagutzera emateagatik, kirola. Eskerrik asko zuei, eta hurrengo arte. Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker hor egoteagatik. Orain musika hon atalarekin utziko zaituztegu, izan ere Kasino Berrian ospatutako kontzertu baten irudia dauzkagu, Europa 1900 musika taldearen partetik. Beraz, mila esker eta bihar arte.